Berria eta hitza argitartzen dituen euskarazko komunikazio taldeak berrantolaketa sakona egin du paperean zein sarean. Gainera, informazioarekin lotutako sare sozial berria ere jarri du martxan, berriketan.info. Hori nola egiten duten, onena beraiek kontatzea. Hedabide tradizionalak garai berrietara moldatzen ari dira etengabe. Baina ez da erraza bidegurutze horretan etorkizuna aurreikustea. Komunikazio eta kontsumo ereduen aldaketarekin batera, egunkarien finantzak eta planak irauli egin dira azken urteotan. Berria egunkariak hausnarketa sakona abiatu zuen orain dela 2 urte inguru. Komunikazio talde honetako arduradun eta langileak, interneteko eragile euskaldunekin bildu ziren besteak beste. Bidean zenbait berrikuntza egin dituzte, baina aldaketa nagusia berriki iritsi da. Berria.infok, webgunea ez ezik, taldea osatzen duten komunikabideen antolaketa ere aldatu du, eta berriketan.info sare soziala jarri du abian. Nik Nikek aldaketa honen arduradunak bildu ditu, xehetasun guztiak hobeto ezagutzeko. Hausnarketa luze baten ondorio diren berrikuntzak aurkeztu dituzue. Azalduko diguzu zein izan den egin duzuen bidea? Batez ere, hau martxan jartzeko gugenukan kezka nagusiena zen, edabideak eredu aldaketa baten aurrean daudela, edo gaudela. Eta orduan, hor pentsatu behar gerula. Etorkizunera begira, nun kokatu nahi dugun gure burua, eta zer eskaini behar dugun. Kontutan hartuta gine, hizkuntza gutxiago batean lanean ari garela, eta horrek dituen zailtasun guztiekin. Orduan, uste hor bi ondorio nagusi edo ataratzen dira gure aldetik. Bata da, etorkizunera begira, edabideak kokatu ahal izateko, bai euskaldun aurrean, guri dagokigunez, eta bai munduan kokatu ahal izateko, sarea dela landu beharretako ezinbesteko elementua. Baina horrekin batera baita ikusten dugu, nahiz eta agian munduan modu azkarro batean gertatzen ari den paperaren edo prentsaren gainbera, herri honetan behintzat oraindik badagoela margen bat horretarako. Badagoela eskari bat, oraindik ere paperarentzako, eta horri ere utzi behar geniola. Eta horri utzi behar geniola batetik eskari bat badagoelako, eta beste batetik sarean edo interneten egin behar den edabideen garapenerei begira negozio ikuspegi batetik ez dagoelako definituta edo ez dagoelako asmatuta nola garatu ahal izango den hori. Nola gauzatu dituzue aldaketak interneteko edizioan? Hobetzeko urrats batzuk egin ditugu. Urrats horien artean nabarmenduko nuke, orain arte berria.inforen erredakzioa eta papereko berriaren erredakzioa bakoitza bere oso aldetik edo ibili dela nolabait esateko, eta momentu honetan erabaki dugula nolabaiteko uztarketa batera edo jotzea benetan erredakzio multimedia edo esan dizaioko egun hortara bideratzen hastea. Beste erabateko albistentzako ere ireki dugu txoko bat, ezta? Konturatzen gara interneteko informazioa manejatzeko moduak edo informazioa kudeatzeko moduak normalean papereko gure estiloan sartzen ez diren hainbat gai ukitzeko aukera ematen duela, ez? Hortarako tokirik ez geneukan orain arte berria.infon eta ara sailaren bidez pixka bat informazio mota horri tokia egin nahi izan diogu. Bada denbora bat hasi ginela bideogintza lantzen berria.infon. Erreportaitxoak lantzen ditugu normalean, albisten inguruko 3-4 erreportai igotzen ditugu astero esango nuke, eta gure asmoa da ahalik eta gehien gure eskaintza informatibo hori ikus-entzunezkoekin ere osatzen jutea. Berriketan.info sare soziala ere aurkeztu duzue. Ze garrantzia du kazetarien eta irakurleen arteko harreman zuzenak?
Duratu gara komunikabideen eskaintza bera ez ezik ziur aski komunikazioaren eredua edo paradigma bera ari dela aldatzen internetaren bidez, ezta? Eta orain arteko flujoak eta feedbackak eta aldatzen ari direla. Pixkat gogoeta horretatik sortu da berriketan.inforen asmoa, ezta? Irakurle erabiltzailearekin elkarrizketa zuzena bidera dezakelako, ez? Eta noski guri ere horrek ematen digulako aukera beste informazio mota bat jasotzeko, pentsatzen dugu erabiltzaile irakurle horrek ere sorreta eman diezaigukela hainbat eta hainbat gauza eta gu horren bideratzaile izan gaitezkela ere. Truke horretan ikusten dugu gaur egun komunikazioa. Berriketan.inforen garrantzuena, lehenengo aldiz segurazki herritarrak eta kazetariak leku berean eta maila berean eztabaidatu eta elkarrekintza burutzeko toki bat eta euskaraz sortu dugula. Eta hori izan da erronka eta hori da berriketan.info. Zein izan da tresna sortzeko lanketa teknikoa? Proiektuaren muina software librean eraikita dago, batez ere WordPress erabili izan da, baina WordPress, milaka aldaketa egindako WordPress batean, baita ere BuddyPress, handala garrantzuena hori da, eta beste hainbat plugin eta gehigarri, euskarara lokalizatu dira edo itzuli dira hainbat tresna, eta horien artean WordPressen librezale komunitateak eraikitako WordPressaren gainean falta ziren zenbait kate eta itzuli dira, berriro ere komunitatera bueltatu direnak, momentuz era pixka bat pertsonalean edo pertsona bati pasatzaio, baina ikusten ditugunean erroreak dauden egon daitezken arazoak eta erroreak konpontzen ditugunean, bai hori eta beste guztia jarriko du komunitatearen esku. Berria taldeak ere apostu bat egin du software libreko teknologia hauek erabiltzeko eta bere papera izan da nolabait fasilitadorea euskaraz informazio baliabide gehiago izateko. Sare sozial ezagunenak mundu guztian erabiltzen dira. Ze leku dauka sare lokal batek itsaso zabal horretan? Guk azken batean hemen hausnarketa egin dugunean eta pixkat aurrera begirako plantamentu ez hitz egiterakoan segmentazioa edo diversifikazioa garrantzia handia ematen genioen, ez? Eta holako Twitter eta holako trendek azkenean aukera ematen duzu jarraitu nahi duzun hori jarraitzeko aukera, ez? Eta gaur egun hemen jartzen baditugu eta gure apustua hori da kazetariak sortzen duen informazioa edo daukan informazio hori konpartitzen jartzen baldin badugu berriketa bezalako tresna baten ikusten duguna da kazetariak erreferente bihurtu daitezkela interneten ere jarraitzaileentzat ere. Bigarren mailakoaz da seguruenez hori berriketanen egin behartan Twitterren guk berriketanen aldeko apustua egin dugu, iruditzen zaigulako tresna propioa izatea garrantzitsua dela eta euskarazkoa izatea. Berez ez da proiektu konkretu bati lotutako zea bat, baizik eta zerbait berria taldeak bultzatu duena, baina helburu bezala informazioaren inguruko kezka guztia jasotzaren, hau da, kanpoko kazetariak ere badaude, hau da berria taldekoak ez direnak, eta hori da nahia, nolabait beraiek hor ere parte hartzea, hautsi nahi du justo zehazki behar bada hori, ez? Bakoitza bere edabidean ibiltzearena, baizik eta nahiago du izan agora bat edo foro bat, non informazioa nagusi berdin duzu edabidetik zatozen edo herritarra soia zaren informazioarekin kezka duzuena. Gainera, hori da, ez da irla bat, baina irla bat beste sareetara konektatuta. Hau da, Facebook eta Twitterrera mezua bidali itzazkezu berriketan.infotik eta hori da behar bada potentzialia gera irla bat, baina bestei konektatutako irla. Zer nolako erantzuna izan du berria.inforen kanpainak? Egia esan, lehenengo egunetan oroar pozik gaude. Pozik gaude, hasieran uste genuena, baina jende gehiagok egin duelako erregistroa. Alare esango nuke, sarean eta gehiegi murgilduta ez daudenek ere oharronak egin dizkigutela, naiz eta esaten diguten pixka bat arrotze egiten zaiela, baina ikusten dute egin beharreko apostua dela, ezta. Batzuk ere esan digute, ez dugu oraindik oso ondo ulertzen, ez? Zein den dinamika, zer jasoko dudan nik hortik, baina jendeak interese hartu du, eta behintzat interesa piztea ez da seinale txarra. Bueno, gure lehenengo irakurketa oso positiboa da. Positiboa da, bai paperean eta bai interneten. Interneten esango nukean ikusten, espektatiba bat sortu dela eta interes bat ere sortu dela.
momentuz martxan jarrita dagoen berrikuntzarik handiena berriketan bera izan da, horrek harrera bat izan du euskaldunen artean, eta gurrekin pozik gaude. Horrek, bere bidea egin beharko du, eta etorkizunean ikusiko dugu nolako urratsak egingo ditugun. Erronka, momentu honetan da, hori nola egin bideragarri ekonomikoki. Eta ikuste dugu zaila dela publizitatearen bidetik jorretzea, azkenean krisiak hor baldintzatzen duelako erabat, ez? Pozik gaude, baina kezka handiz, ez dakigulako etorkizunera begira, horri guztiari zenbatera jo utzi izango dugu.